Lagunok, joan gara euskaltegira. Aekako irakasleak buru belarri biliko dira azken prestaketetan, eta gure laguntza beharko dute agian. Maletako irakasleak? Maleta ez, pupu! Aeka! Kontxali de Montripirritz, zer da aeka? Alfabetatze eta euskalduntze koordinakundea. Euskaltegiak helduen eskolak dira, eta bertan euskaraz irakasten dute. Ikasle batzuk goizetan joaten dira, zuek aurre eskolara bezala. Beste batzuk arratsaldez, baita gauez ere. 2 urterik behin korrika antolatzen dute irakasle eta ikasleen artean. Tipitapa, euskarari bultzada emateko. Tipitapa, Tipitapa, tipitapa. tipitapa. Goazen euskaltegira! Guazen!